jarri dugu, gela maltzurrean, eta gelan jolasten, gurra estazlean. Hau dena egin dugu, maisu aspertuta, gela postitez betez, eta margotuta. Maisua joatean, zoratzen gara gu, aurriak bota eta guk jolasten dugu. Atea bete dugu, nahiko kolarekin, denok zigortu gaitu, etxeko lanekin. Maisuak urdin jarri, digu azterketa, ostikada batekin, bota dugu eta ipurdia ikusiko, diegu agian, milioikako las jarriz, maisuen